Mondragon Unibertsitateko Hezkuntza eta Humanitate Zientzien Fakultadien Eskoriatzan antolatu dabez kulturarteko 5. jardunaldizek. Bertan, hainbat ikasle, irakasle eta ikerlari bildu diez elkarbizitzan eta kulturartekotasunen gainien berruetako. Amelia, segaitik erabaki dozue jardunaldi honek antolatzie 5. urtez? Iruditzen zaigu, 25 urte pasatu direla, estatus kanpotik pertsona ugari etortzen hasi zirenetik, eta elkarbizitza beti izan da, presente egon den gai bat, ezta? Horre batzutan gauzak errez ateratzen zaizkigu, elkarbizitza horretan beste batzutan korapiloak suertatzen dira, ez? Eta ikasten ari gara, desenkontruak eta gatazkak kudeatzen. Horretaz hitz egin nahi genuen, ezta? Zer ikasi dugun 25 urte hauetan, eta zer daukagun oraindik ikasteko. Bueno, Ane, ontxe bukatozu zure hitzartzie, eta apurat kontzeptuek argitze aldera zer da kulturartekotasune, ze ezberdintasun dauko kulturaen arteko elkarbizitza soil bategaz, eta zelan apliketan da hori ikasgeletara. Bueno, hitz egiten dugu bi kontzeptu ezberdinez, ez? Eta kontzeptu hori badago ikuskera bat, ikuskera anglosajoia dana edo, ez, frankofonoa, edo momentu honetan ikuskera europarra. Kulturartekotasuna hemen erabiltzen da ulertzeko hori, ez? Kulturen artean elkartruke bat dagoela esateko. Baina benetan kulturartekotasun hori benetazkoa izan dadin, orain igual fijatzen ari gara beste korronte batzutan eta azpimarra jartzen ari gara kulturartekotasunen ikuspegi kritikoan, ez? Nik uste dut irakasleek argi utzi dutela hemen gaur aipatu dituztenekin, ez? Beraien testigantzen bidez, aldatu egin behar dugula, ez bakarrik, formazio antirrazista bat jaso beharko gendukeela, eta baita ere oinarritik aldatu behar ditugula gauza asko, ez? Kurrikuluna bera, klasean daukagun egiteko modua, ezagutza ez da bakarrik mendebaldekoa, ez? Askotariko ikasleak ditugu gaur egun, eta kulturarteko hezkuntza praktikan jartzea izango litzake lekua ematea kultura guztiei eta ez bakar bateri. Hizkuntzan erronka aipatu dozu, baina ze beste erronka daukoz hezkuntza komunidadiek kulturartekotasunei dagokionez? Hizkuntzekin lotuta, begira, nik uste dut lehenengoa dela partekatzea, ez? Etortzen diren pertsonek ez dute ezagutzen hemengo egoera soziolinguistikoa, ez dakite, ez dute agian informazio asko jaso euskararen normalkuntza prozesuaren inguruan, ez dute ulertzen zergatik besteak beste, ez garen pasatzen gaztelaniara une oro norbaitek euskaraz ez dakienean, eta azalpen hori guztiak ez daude inon kokatuta, ez da? Nor arduratzen da informatzeaz, partekatzeaz, eta orduan, hori da lehenengoa, ez? Eta gero, egia da, ume gehienak, etortzen diren ume gehienak, eskolatzen direla D ereduan, baina gehienetan oso euskaldunak ez diren testuinguruetan. Eta hor, eskolan egotea ez da nahikoa hizkuntza ondo ikasteko eta erabili alizateko, ez da. Hor, gizarte osoak hartu behar du ez dakite parte eta implikatu behar da, eta eskolaz kanpoko denbora estrategikoa da, hori indarra jarri behar dugu. Arlo honetako beste erronka garrantzitsu bat hizkuntza eta kulturen arteko lotura hori da, kasu honetan euskararena, zelan ikusten duzu panorama arlo horretan?
Bueno, Ameliak berak aipatu du baita ere, ez? Erronka hori ez da gaurkoa, ez? Aspaldi dugun erronka da, baina bada egia, bueno, aurrerantzean konplexutu daitekela, ez? Nik uste dut garrantzitsua dela, lehen aipatu dugun bezala, distantzia kulturaletan, ez, hurbilpen pausuak ematea, baina beti ere hori eskolara etorrita, ez, baina ezin dugu ahaztu gurea ere distantzian agian, ez, gertukoa dela, baina oraindik ere, eremu asko dauzkagula konkistatzeko, ez, eta hizkuntzaren euskeraren transmisioak, eta ez bakarrik hizkuntzaren transmisioak, baita kulturaren transmisioak, gure kulturaren transmisioak baduela behar bat, ez, gelan propioki lantzeko, eta nik uste dut hortik tokia eman beharko zaiola, eta ez bakarrik ikastetxeetan, ze aipatu dugun bezala, proiekzioi begira ikusten da, etorriko diren atzerritar jatorriko biztanle askok, ez direla pasatuko eskolatik edo ez dutela beraien eskolatze guztia egingo gure hezkuntza sisteman. Orduan, eskola ez da euskaldun, ez? Euskalduntze prozesu horretan alegin bakarra egin behar duen entitatea edo eremua edo Zango zeunke, benetako kulturartekotasun bat dauela gaur egun ikasgeletan edo kulturen arteko elkarbizitza soil bat dela? Nik uste dut ondiokan oso urruti garela. Kultur aniztasuna dago, baina kulturartekotasun horretara iristeko pauso pila bat eman behar dira ondio. Aipatu eso ez hitzaldian bebai, batzutan arlo horretan gatazkak eukiten dozu zela ikasgeletan bebai? Bai, azkenean konturatu biaga gure egitekoa ero irakasle bezala egunerokotasuna, kurrikuluna bera guztiz euskalzentrista, eurozentrista dela, ez? Azkenean horrek beste kultur jakintzak, kultur ohiturak ez dauke kabida gure egunerokotasunean, ez? Eta horrek normalan bezala gatazka sortu lehizke. Eta irakasleen artean sortzen dira gatazkatxo horrek, ez? Familia askoi epaitz joera hori igarri izan dugu, bai. Eta ikasli dagokizunez, ze jarrera daukie beste kultura batzuekiko? Ikasleak normalean, helduak baino askoz naturalago bizitzen dituzte desberdintasun horrek, eta inkluso gustora esautzen dituzte, eta orduan ikusten aukera dela, eskola dela kriston testu inguru bat aniztasun horretan hasteko eta elkarra berazteko. Bukatzeko, ze erronka ikusten dutzazu hezkuntza sistemari arlo honetan? Nik uste dut ezinbestekoa dela, bai hezkuntza saileko profesionalak eta baita irakaslegoa bera, zaiketa antiarrazistan formatzia eta guztiontzako justuagoa da hezkuntza sistema bat sortzia. Uste dut oso garrantzitsua dela gaurko hitzaldia eta gaurko ahotsak entzutea. Azkenean uste dugu dena dakigula edo dena dagoela ja nolabait konponduta edo ez dagoela arazorik, baina argi geratu da baietz, dagoela pila bat gauza oraindik konpontzeko eta beste begira batekin ikusteko, eta aukera aparta da momentu hau esten ahotsak entzuteko eta kontuan hartzeko. Uste duzu gaur egun ikasgelak norberaren kultura modu libre baten adierazteko gune diesela? Ez, eta ez dakit oraindik bidean gauden, ez da. Gaur entzun dugu, uste dugun integrazioa eta inklusibitatea dela beraiek edo atzerritarrek euskaldunen kulturan sartzea, eta askotan ez da hori, orduan ez da leku askorik bakoitza bere kultura bizitzeko. Zeintzuk uste duzu diesela erronkak hemendik aurrera ikasgela interkultural hauek sortzeko? Gehien bat, ni kurrikulumean ikusten ditut erronka gehienak, materialak, ze historia kontatzen digun, ze ahotsekin, ze pertsonekin, autoreak, askotan baita da identitatean kontu hortan ni uste dut dagoela erronka gehiena.